moiozko mezuak bai jaso ditugunak, desente jaso ditugulan ederra jarri diogu jasone osorori, eta pentsatzen dut kostatuko zitzaizula, ez hainbertzen artean erabakitzia. Bai, desente zian, eta egisa da, hombre, bardura ere bada, ez, enetan nahi ez, bakoitzak bere intentzionenakin eta bere bihotzetik idatziko zitsun seguruenik, orduan, klaro, oso pertsonala dira, eta esatia zein dan, nik ere, azken batean erabaki subjektibo bat indot, niri gizien guztu jatana, baina bai, badaude batzukola politxak eta, bueno, gauk ere erabiltzeko modu. Irabazlea bat da, baina zuk beste guztokoak badituzu, ez da? Bai, baina irakurriko duzu segurazki zuena, eta ez zarete irabazleak, baina izu politiak dira, eta irakurtzea merezi du, ez? Ba, ez dakit, ez baterako badau hemen bat, nahiko, bueno, ez dakit, simplea ero da, baina simpletasunean ere badoka bere ezera, ez? Bere ezasuna. Eta hori esaten dago. Agian munduarentzat ez zara inor, baina niretzat mundua zara. Nire hori gustatzen da, lehen irakurri dit, jasonek eta hori polita da. Gero hemen dago beste bat, askoz ere, ez dakit, literarioa edo landuoa dan, ez da? Eta honeko la dio. Zure larruko kartografo izateko dut nik bokazio. Gaubero mapak galdu, eta zeure latitudetako ertz oro arakatzea baitut obsesio. Hori irakurri genuen hemen, horrek guri ere atentzio eman zigun, bai. Eta bertzeren bat, aukeratzekotan. Bertzeren bat, gero hemen beste, bueno, niko kuriosua dan bat, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi. Ez dira ardiak lo hartzeko kontatzen ditudanak, baizik zuk, baizik eta zurekin egoteko falta zaizkidan minutua. Hori bolita, Eta beste hemen dagoena. Hori zuk gaur goizian zure maiteari bidali diozuna, Sakeleko telefonotik. Ba, seguru baiet. Bueno, itxoin lehenengo, hori da. Guk eskatu dugu SMS, sakeleko telefonotik bidaltzeko mezuak alde hortatik, eta bertzalde posta elektroniko bitartez. Eta guk nik uste dut diferentzia nabaritzen dela, jasonezuk nabaritu aldezu. Bai, nik uste dut batez ere espazio aldetik, ez da, netan nahi ez, SMS bidez espazio mugatu daukazu orduan, esaldi xaken laburtxo badia, ez, azken irakurri duten ez baterako, zeuden izki guztiak bat abesteri pegatuta, ez, aprobetxatzeko espazio hori. Eta hemen igual SMS bidez bialtakoak dira zuzen hauak, labur hauak, ez. Eta aldiz, korreo elektronikoz, lerki batzuk eta ere bat zeuden, eta igual landu hauak, ez. SMS bidezkoak igual antzekotasun gehiago daukate hauzko mezuekin. Ni pixkat desberdintasun hori nabaritu dut. Beno, ez ditzu ikusen zuleok, iritxira momenetua, zuk esan duzu lan arduratsua, izan duzula, arduratsua noski, zuri esker eta bere originaltasun hori esker, norbait Donamariara bidaliko baitugu, bere zaizue, traka. Mesi irabazlea, esaldi irabazlea. Irakurrengo zuzenean, edo esango estatekan aukeratu duten? Irakurri lehenengo? Irakurrengo lehenengo? Gero emanen ditugu arrazoiak hori hori. Bale, oso laburra da gainera. Ni, zu gar. Zuta ni, zuta gar. Ara. Oso polita. Ara, polita. Ni, zu. Bai. Zu, gar. Ni, ta zu ta gar. Agitze derra. Eta zergatik aukeratu duzu? Batetik zuzena dalako, dida, berala baten mezua iristen dalako, eta niretza dalako erresa erabiltzeko, ez? Lehen kartografoan beste mezu hori ere politxa zan, baina ere gehiago da igual idazteko, ez da? Literarioa. Eta hau aldiz, hemengo edo zein gaztek, ezin momentutan, guztoko pertsonari izateko moduko esaldi bada, ez? Eta zuzena eta oso berua eta oso pasionala.